Eigarrek eta Julenek elkarlanean eginiko Santa Familia dakar ziukizu egu gaurkoan, berau dugu, Sabireiren argitaratu dugun 10. albuna, beraz, zenbaki gorobilez da. Ez dut edukiaz eta kalidadeaz egin horretarako daude bi sortzaile eta marrazkitzaile bat hemen eta beraiek porte zaituko dira. Soilik azpimarratu nahi dut, ohore handia dela ikastolentzat, ikastolen elkartearentzat. Duela 12 urte, Daniren idei zoroari baietza emon eta Zabirei egitasmoa bultzatu izana. Barri hori askotan esaten dugun bezala, ametsak errealitate bihurtu ez da. Arro gaude emaitzarekin eta oso arro ekimen honen bitartez lortu dugunarekin eta goi mailako komikigintza Euskal munduari eskaintzea. Horrelako hilekin erreza da hori egitea. Animo beraz eta segi lanean, ondoan edukiko gaituzue orain arte bezala. Niretzako familia bera ez, arrobi bat da, familia instituzio moduan, eta gogoan nuen aspalditik arrobi horretan sartu eta pikotxarekin jotzen hasi ikusteko zer aterako handik. Ze familia, ez da bakarrik familia ere bada estatu bat, estatu txiki bat, eskueran daukaguna, jadanok, bere arau eta bere agintariekin, bere erlijioekin, bere folklorearekin, bere gatazka eta zuetenekin, bake garaiekin, bere konstituzioa ere badauka. Guk ere dugun familia honetan hiru senideko familia bat da, Sorkunde izena du amak, Teodoro izena du aitak eta Nora izena du bien artean daukaten alaba bakarrak. Badago baita ere maskota bat, txakur bat esango duen, txakur bat Zehaztu gabe. Maskota ez da inongo espezietan sartzen, ez? Maskota hori, baina sartu irtenean da, ezta? Esango nuke historia honek bi ardatz nagusi dituela, batetik adoleszentzia dago eta bestetik dago gurasotasuna. Adoleszentzia, geriko duzen bezala, norak gorpuzten du. Adoleszentzia bada erabakiak hartzeko lehenengo garai handia, esan dezakegu, benetako erabakiak hartzekoa, nor naiz, nor izan nahi dut, nor maitatu nahi dut, nork maita nazan nahi dut, edo utziko dut. Dagoeneko hila desagertu da, erabakiak beste batzuk hartu eta norberaren identitatea besteren esku zegoen garai hori amaitu da. Eta sasi askatasun edo denaelako askatasun berri horrek itolarria sortzen die eskotan nerabei eta itolarri horrek beldurra eta beldur horrek paralisia. Ez da garai gozoa, baina egia da beldurgarriak izateaz aparte maitagarriak ere badirela, ez. Eta denok barruan, esaten dugu, edo esaten da, ez, barruan daramagun umea, ez, batzuetan ateratzen dela, nik uste dut nerabe bat ere badaramagula danok barruan, ez, izan ginen adolescente izuti, lotxati edo trash ura, badaukagula oraindik, ez, gure barruan, ez, eta nolabait ere garen edo izan ginen adolescente horri ere egin nahi dio historio edo komiki honek. Nolabait ere egin nahi dio adoleszentzia horrek izkutua baldin bada ere gordetzen duen araztasun edo burutasun horri, ez? Egia da, adoleszentek naiz eta oso gordeta eraman badaukate nolabaiteko edo ordezkatzen duten nolabaiteko araztasuna, ez? Badaukate burutasun bat. Eta guk ere badaramagu hori barruan, ez? Gure muin intimo edo autentiko hori, ez da? Nolabait ere komiki horrek komiki honek hori ere ukitu nahiko luke, edo laztandu edo nik zerrakit. Norbaitentzat beldurgarria baldin badik adolescenteak, gurasoentzat, da, ez da. Eta mundua eta segundua
gurutzatzen diren leku hortan, gurasoak eta nerabeak terrorea pizten da. Normalean guraso gehi adolescente ekuaziotik ez da emaitza honik ateratzen. Normalean emaitza kaskarra izaten da. Eta osartzen dira jokuan, Sorkunde eta Teodoro, agintea eta lema, eta Nora, beraien proiekzio, amets eta erokeria ere badena, ez? Sorkunde eta Teodoro izango dira Jainko fundazionalak, eta Nora izango da hortik atera den irakurriak barra zuen. Ze, Santa Familia honek ere, familia askok bezala, baina Santa Familia honek sekretu bat gordetzen du eta Norak gorde izan du orain arte, baina nazka eginda halako batean aita eta amari kontatzea erabaki du eta hor gertatzen da lerketa bat, ben aldertzen da eta ordura arte itxuraz egonkor eta bana ezin zen familia hori hankaz goratu egingo da eta ipurdi biztan geldituko da familia hori. Familiak bere burua berrasmatu beharko du, ez bakarrik familia hortako partai bakoitza baizik eta familia osoak berak hirutasun zaindu hori apurtu egingo da eta nolabait ere beste norbait izan beharko dute. Askotan hiruki horren mugetatik atera ezin da, baina hala ere beste norbait. Ez pentsa hala ere, larritasunez idatzitako istorio bat denik, inolaz ere, ez dauka dramarik ez behintzat forman, eta ustez behintzat humorez egin diogu aurre, familia den arrobi horretan sartu eta pikotxak egin jotzea iztekin lortu dugu, baina humorea izan da... Nik barre asko egin dut. Bueno, hori, humorea izan da izan dugun ardatz bat. Eta, ez dakit zer gehiago esan, niretzako plazer hutsa izan dela bi tipo hauekin lan egitea. Normalean idazleok ez dugu elkarlanean lan egiten, eta normalean bakarrik eta bakardan lan egiten dugu, okitu arte gainera, eta alde hortatik oso esperientzia argitsua izan da, bi tipo alai? Argitsu bai, hauen ondoan lan egitea, eta uste dut gainera ez dela txorakeria, zuk ere aipatu duzu, baina uste dut aztarna utzi duela arrastoa horrena. Arrastoa badagoela edukian ere. Elkarlana oso ona izan da, Julen Munstroa da, zentzu honean bakarrik, nik ifrentzu txarra ez diot ezagutu, pentsatut izango duela, baina nik ez diot ezagutu. Eta etengabe erantzi dizkio gidoiari oso importanteak ziren detaileak, areago hurrengo gidoian eragin duten detaileak ere erantzi ditu. Alegia, nik gidoi bat idatzi, berak marraztu, nik irakurri eta ikusi, pentsatuta, irudikatuta, imaginatuta ez neuzkan gauzak, eta horrek oihartzuna izan du hurrengo pausoan, ezta? Beraz, osatu ez ezik zuzendu eta findu eta jantzi egin du gidoia bera. Esto, algunean sekulako zuitz egin, gutxi nahi, baina baina hori guztuz zer nolako pixua daukan, ez? Baina aparte testu letretan ere eragina izan duela esan nahi nuen. Eta bueno, plazerra handi bat izan da Julenekin lan egitea, eta da niri buruz esan gure editore jefea, de Bos, zuzendari jauna, malgutasuna izan da bere makik tinkoena, erori garenean altxatzen lagundu gaitu, eta gehiegi igotzen garenean lurrera ere ekartzen jakin du, beti goxo eta lujo bat izan da horrelako personal trainer bat edukitzana ondoa. Bai, ametsa, bai.
10 urteko ametsa, 10 albumetako ametsa, 55 zenbakiko ametsa. Eta egi bihurtuta eta gero eta zabalago. Eta nik uste horren adibide hau dela. Nik ilusio berezia daukat album honekin. Nik uste horrelakorik orain arte ez dugula egin. Gure albumek, denek izan dute bere berezitasuna, baina nik uste hau dela berezietan bereziena. Oso ikuspegi intimo batetik idatzitakoa, gaiztotasun handiz, gaiztotasun eta gaiztakeriaz idatzita. Eta era berean oso zabala eta edonor gauzak aurkituko dituna identifikatzen, bere burua identifikatzeko modukoak, ez? Eta niretzat, bi hauen arteko elkarlanaren lekukotasuna jasotzea izan da oso divertigarria. Oso ondo pasatu dute honen prozesuan editore lana egiten. Gozagarri izan da, beren ekartasunak, beren eztabaidak, egiazko elkarlan bat burutu dute, eta hori nabaritzen da. Nik uste orain arte egin dugun elkarlanena dela, eta nik nabaritzen dut horrietan, espero zuek ere hori nabaritzea.